Sarrerakoan aipatu dutzu dugu futbolari buruz berbaiten hasiko gitzela. Beasaineraino joango gara, edo beto esan da, Beasaingo bi ordezkari ekarri ditugu gurera izan be maila zigotzera lortu daue, bigarren ref mailara, eta hemen daku Igor Gordobil eta Mikel Aizpuru atzaldeon, zorionak bisoiri. Atzaldeon. Espero ze behin, pentsaiendo ja behin txantrean kontrako partidua puntu hortara helduta, kale edo bale. Bai, bueno, azkenengo bi partiduak oso gorrek izan ziren, bai Baskonia eta bai Barakaldon kontra. Norgehiako erretan nahiko ondo ibili ginean, da, azkenean, bi partidu irabazitza, azkenengo txanpara fan ginean, eta, nik pertsonalki nik uste dut hobeak izan gineala, eta nik uste dut, eurak baino gauza askoz baino gehiago geneukala, eta orduan, nik uste dut eri zelaian azalatu zarea, eta nik uste oso pozik, ez? Mikel? Pues, a ver, temporada zean inoak esan, bai zagoen helburu hori jarrita, baina hasi gitzen bezala hasita nik uste dut ezagoela espero inor, baina gero temporada bukaera oso ondo heldu ginen, eta nik uste dut 3 partidotara oso konfiauta atera garela, eta nik uste dut naukon dudarik azkenian helburua lortu ingo ginula. Lortu ginen eta oso pozik izan zen. Eta hori 90 minututan edozer gauza pasau leikela. Bai, azkenean nik uste dut etxeko eta kanpoko partiduetan bi aukera dazkazula. Bakarrik irabaztea balio guztan. Nik uste dut norgehiako eta txukuna ingauela. Nik uste dut momentu kritikoetan burua ez gauela galdu eta barren ondorioz emaitzak gertu ziren. Nik uste dut lehen Mikelek esan dauena, konfiantza osoa geneukan, taldearen gan. Nik uste dut azkenengo txampa kristonen gauela, hor datuak badazkago, 18 partidu irabazitza, eta horre guri konfiantza emate guzkun. Fanginan txantean kontra eta inongo konplexori gabe, eta gure lana egitera. Eta nik uste dut norgehiakoan gehiago esan ginean, eta azkenean emaitza nahiko badirudi erraza izan zela, baina zailtasunak ere izan zituen. Astebete pasau da, eta ja kontziente zai, nolako balentia lortu duzu, esan dut, bigarren ref maila 20 urte, eta gero, ja barneratuta, ostras, egundoku egin dugu. Nik uste dut hori kontziente itizarera epe luzera, ondion nik uste dut ez gara inkontziente, baina, lortu duguna ondixea da. Bere esfortzua eraman dago eta ondion ez gara kontziente, baina nik uste dute hori noia ospakizunekin gabitz ondion, eta jendeak erantzun dago, zapatuan Beasaineko jaizetan egon ginen eta jende asko etorri izan gu animatzera, eta ez dakit, nik uste dut ondion ez dugula barneratu ze lortu dugu. Adin bat daukogunok ja, egun arte, lehenengo maila, bigarrena, bigarren B, hirugarrena, Igor zube nire garaikoa zara, baina oin derrepente sortu dira kategorisa berrixak. Kokatzeko, bigarren ref hau, nun kokatuko geike? Bigarren ref hau da, hirugarren mailatik bigarren mailara edo primera refera bidea da tartean dauen kategorisa bada. Dala nik uste dut fanzan urtean sortutakua. Eta bertan talde hona da, nik uste dut bigarren refetik lehenengo refera igotzen dien taldeak, kriston presupustua dakat, Hemen bigarren refea talde potenteak da, nik uste dut hirugarren mailako baino nivela gehiago dela, eta nik uste dut kategoria politxa dela, norgehiakoa politak izango ditugu, zesta hau ez da igo, arena ez da igo, zelaioetan jokatzeko aukera izango dugu, eta nik uste kategoria oso potentea dela, nik uste hirugarren baino zailagoa, eta saiatuko gara maila ematen. Nik uste badazkagola gure jokalarixak, batzuk eskarmentu handiko jokalariak, beste batzuk gazteak, baina nik uste egokituko direla, eta alde horretatik nahiko lasai, eta egun hauetan bukatzen dugun diru aldetik eta nola zenbat diru jasotzen dugun, edo laguntza jasotzen ditugun, horren arabera talde bat ingo dugu, baina gure helburua da gehiengo bat mantentzea, jokalari gehienak mantentzea, eta gero hori ikusiko dugu nola gauzatzen den, baina nik uste dut talde polita ingo dugula, eta nik uste dut bigarren refen ibiltzeko inoko arrazorik ibiliko dela.
Mikel, zuretzat jokalari moduan beste pausu bat, ez da? Bai, joder. Zirik, izango zen, oindala 5 urte Mondrak, oindala 6-7 urte Mondrakin igoera lortu ostian, hortik 5 urtetara Beasainekin lortuko nagoela 3. mailatik igotzia, ez, joder. Azkenean olako momentuek izten dutzuk, hori, kriston laguna, kriston momentua, kriston, oso politxa da hau bizitzeko, eta hori, oin beste kategorisa bat ezagutu, jendeo bi hauakin konpetitu, eta azkenean nik beha hobetzeko aukera bi haua izatia aukiko, eta ondo, oso posik. Igoera honek taldian dinamikan eragingo dau, esan gura dut, lehenago hasiko zari entrenatzen, jokatu aldo zuen Loinazen? Bai, nik uste dut Loinaz guretzako eta nik uste dut kanpo oso polita dela, da artifiziala, baina azkenengo, nik uste dut badirudi naturala dela, eta hortan nik uste dut oso talde politak pasatuko dira handik, eta ez da goinoko arazorik esan jokatzeko, eta nik uste dut lehen esan bezala, konfiantza asko dako, taldea bigarren reforretan nivela emoteko dago. Argi dakagu, taldea egingo dugun taldea nivelakiko dabela, eta helburua gehiago gabitzea finkatzen, eta bintzat, noraino heldu gaitezken. Eta kluban dako, hau da, Beasainen dako, igoera honek be, suposatuko dau, beste talde bat erronka handixaua, diru aurrekontu handixaua, baina eraberian, kurrikulumerako esan digun, beste auspo bata, ez da? Bai, joe. Azkenean olako kategorizan egotia, ondoko herrisetako jendia erakartzen dau, bai partioa ikustera, bai jolastera jokalaren aldetik. Azkenean olako kategorizetan Euskal Herri mailan behintzat bizkaitarrak beti izaten die nagusi, ez dakit izango den presupuestoagatik, o diruagatik, o jendeagatik, baina azkenean Gipuzkoar bat presentzia gotia olako kategorisa baten positiboa da, erakargarriagoa itzen dago herrisa, eta nik uste dut jendia gustatuko jakola Beasain etortzia, bai jolastera, bai ikustera, orduan oso positiboa da. Gipuzkoan Real Union, lehenengo ref, eta bigarren refen bakarri dago filiala, dela, oin Sanse jeitxin, da orduan bigarren refen egongo da, eta bigarren refean, Real Sociedad C, eta Beasain dago, beste guztia, Bizkaitxarra, Miguel esan duen bezala, orduan nik uste dut Gipuzkarako eta batez ere, Beasainen dako, nik uste dut auspo potentea dela, nik uste dut Gipuzkoan bi talde eukitzea eta horietako bat Beasain esatea, Beasain ondarrentzat, Beasain ondarrentzat nire arrasatarra dagoena, baina nik uste dut polita dela, eta eraberean erakargarria, jokalari polita pasatuko dielako, eta talde ezberdina ikusteko aukera izango da bela. Herri txiki bat da, azkenian, Beasain eta jodako presupuesto eta derrepente batorriko dira talde potentia. Bai, ondala 20 urte. Igo ziren bigarren refen mailara, uste, lehenko segunda bez. Bai, bigarren maila. Eta, 20 urte asko dira, ez. Eta, lehen esan dagoa, azkenean buru belarri sartzen gara, ez, entrenamentuak preparatzen, planifikatzen, eta momentu honetan ez gara gai, ez, baloratzeko zer egin duguna, ez, baina, nik uste dut egunak aurrera joan ala, eta, ez bukatzen dugun alde batetik bestera giltzea, eta bintzat baloratuko dugula, eta egin dugun denboraldia oso polita dela, ez. Nik uste dut zenbakiak hartzen baituzu, ez, horren beste garaipen, horren beste partido galdu gabe, eta nik uste dut errepikatzea zaila dela, ez. Horrek, taldearen itxura horre batzen dela. Elkarrizketia preparatzerako orduan, honik aitortu behar dut, futbolzalia banizela, baina, Beasain, angerak eta xaku, eta orduan, igual, ez neukan referentzia, baina, kuskusatzen apurtxo bat, eta batetik 18 partidu jarraixan ez galtzianak irakurri dut, bigarren itzuli isa perfektua egin zebeia, horrek emundotzue azken txampan indartxu egoteko? Nik uste dut denboraldi osua, Mikelek esan daben bezala, lehenko 8 partiduetan ez ginen oso ondaritu, beste jokatzeko era bat geneukan, eta nahiz eta itzaia baino eta arie baino hobeak izan, galtzen genuen, partiduak, orduan, denon artean hausnarketa txiki baten gauen, eta
nik uste dut bat, danok hau batez identifikatu gituen gure gabeziak, ez? Eta horri buelta bat ematen hasi ginean, ez? Da nik uste dut jokatzeko era aldatu genuela, ez? Eta hortik aurrera, nik uste dut jendea konfiantza oso ibili dela jokatzen, Pasaian kontra bakarrik galdu genituen bigarren itzulian bakarrik partido bat, eta 86. minutuan penalti batek, ez genuen penaltia sartu, baina eta azkenean ikusten zen, taldea bat zatorrela gure idearekin, nik uste dut gure artean ere, nik uste dut familia bat sortzen saiatu ginean, harremanak oso estuak ziren eta oso politak, eta nik uste dut, azkenean guzti horrek itzen da, helburu bat eukitxea buruan danon artean, bat egitea helburu hori, eta argi geneukan, igotzeko aukerak asko ziala. Hasi ginen Baskonian kontra, nik uste dut oso etzai gogorra, filiala, Atletico filiala, eta hor lehenengo zatian ez ginen oso ondo ibili, gero bigarren zatian nik uste dut ondo ibili ginela, gero Portugalete bezalako talde baten kontra, nik uste dut maila eman genuela, eta azkenengo txanpa horretan, esaten genuen, eginen barge du. Eta nik uste dut, konsiente ginela da, helburua bete egin behar zala, ez? Eta, konfiantza osoa jaten zarenean, eta taldeko giro erra dagoenean, eta helburuak lortzea erraxa da, ez? Eta gainera hor, danok ados jarri bazitzein, joku sistema aldatu inbiazala, ez zauelako emaitzek emuten, eta ondiokan indartsuago urten zitzein emaitzakin, ez da, Mikel? Nik uste dut hori izan dagoena. Azkenian 9. jornadan arteo hobeto jolasten gabe, baina ez gauen irabazten inoiz, eta orduan inflexio puntu bat egon zen, nun jokalariok nun gure iritzisa, eta eurak munzaben euren iritzisa, eta guztio batera elkartu ginen. Planteago gaben beste jokatzeko modu batek emaitza hobiak ekarriko zauela, hasi ginen hortan lanian, eta hortik esan duzuna, azkenian datuak hor dauz. Temporada zuan kanpuan bakarrik galdu partido bat, galduan moduan galduta, eta hori, azkenian ni bai mutotzet baloria eukitako plantilla osua, ez? Azkenian 21 pertsona egon gare, ia denok parte hartu dugu partido guztietan, eta azkenean partido asko bankioko jendiak irabazi jau, orduan nik uste dut horregatik heldu garela hain ondo bukaera arte, eta danona izan dela igoera. Jo, zorionekoa zuek, ez da, xamurra entzuten jakitzia, ez? Jokalarixan euren iritzia, zuena. Ez, Google, nik esan dut, Google hemen laguntzeko gaz, azkenean gure gu bakago esperientzia, urte askotan, zenbat egipotan egon gara, eta guk badakigu, taktikamente eta taktikoki, taldea prestatu behar dela, baina oso garrantzitsua da eurei entzutea eta euren bizipenak entzutea eta onartzea bat ez, eta nik beti esaten dut, guretzako hemen topatu dugun familixea esango dut, guretzako eguneroko lanetan eta oso erraz egiten da. Azkenean entrenatutara zoaz oso pozik, eta Mikelek esan duena. Nik uste dute txapelketa bat ez dela irabazten 13-kin. Nik uste dute txapelke baten partido latza da, ezin gauza piloa da, eta hori kudeatzea zaila da. Orduan euren laguntza ukitza, nik uste dute areta errazagoa dela. Nik uste dute berak esan duen moduen, partido askotan kanpotik etortzen ziren jokalarixak, kriston nivela ematen zuten, orduan guk horri bagenekigun, orduan azten ginean planteatzen, jakinda, 70. minututik aurrera, beste puntutxo bat, hankak behar dizken dituela, fizikoki ondo betea, eta orduek horrek beti arrestasun bat emate duzku, eta horrek beti esan du, hemengo familia topatzea guretzako, kristone suertea izan dela. Oin oporregun batzuk hartuko dituzue, ulertzen dut, urren urtean, behasainen egon zaiela bisok. Bueno, esan dut moduan temporada luzia izen da, eta azkenengo partidua aurreko domekan eduki genuen, orduan ez eduki, ez da apur bat deskonektetako denbora. Zapatu honetan eduki dugu hori goera horren ospakizuna, orduan
nik uste dut aste hau eta aurrengo astean zihar, hasiko dela, espero hasiko dela zehoz esaten, ez da dit, ondion ez dakigu ezer, baina... Nik uste dut nire helburua edo nire ikuspuntua argi dagoela, nik hemen gelditzen nahi dut, ez? Baina futbolak, ez dakit, auskalo, ez? Baina nik hemen Beasainen oso gustora nau, ezagutu ditudan jendearekin eta familianekin oso gustora, eta gure helburua da, ahalik eta jogalarik egin mantentzea, ez? Gero, ez dakit nola egingo dugun, gauza bada gure ikuspuntua, Beasainek esaten digun, ze presupuestua dagoen, eta guzti hori hitz egiten denean, erabiko, baina gure helburua da jarraitzea eta ahalik eta pertsona gehiago jarraitzea. Baina kirol arlotik bastante erakargarri da aurrengo denboraldia, ze bigarren ref mailan hori, ekipo potentien kontra jolastia, zelai politxauetan, egoeraz be hobeto egongo diela, Errege Kopako partido hori, dakaula, orduan, printzipioz ideia bai da, ez esaten duzuen. Bueno, gu adia diongo gara, zorionak berriz be, eskerrik asko gurera etortziarren.